Egiteragoaz argazki transferentzia bat, bai, transferituko dugu. Orduan da, hau da imprimatuko duguna, erabiliko duguna paperean, eta zelan gelditzen den, bai? Bestea, bestaldean egin dugu, kasu honetan. Hauek dira, beharko ditugun materialak argazki bat egurrera pasatzeko. Fototransfer edo deitzen zaio teknika honi. Argazkia transferitzen dalako. Lehenengo gauza, aukeratuko dugu egurra, ze egur mota erabiliko dugun. Argia bada, hobeto ikusten da, zeren txuria, argazkian txuri ikusten duguna, transparente geldituko da. Orduan egur kolorea ikusiko da. Hau da, erabiliko dugun kola edo. Txuria da, hasieran, kola txuria bezalakoa da, eta lehortzen danean, gero transparente gelditzen da, kola txuria bezala. Kolarekin ere egin daiteke, baina kalitatea gutxiagokoa. Lortzen den transferentzia edo txarrago gelditzen da. Diseinua, gure diseinua, diseinatu dut tamaina zehatz baten egurrean pegatzeko. Erraza egiten zait Google aurkezpen baten, zergatik artxibo, konfiguración de página horretan, jartzen dut nahi dudan horria. Orduan ni jartzen dut A3 baten, kasu honetan, bai? Ze handia dalako egurra, ez? Orduan, personalizado jartzen baduzue, horriaren tamaina aldatzen duzue, kasu honetan da A3 bat, folio baten bikoitza, eta sentimetrotan, bale. Orduan, zergatik jartzen dut tamaina sentimetrotan, zeren horrela hemen, klikatzen duzunean, hemen da gogoratzen baduzue, hemen duzue opciones de formato, eta hemen jartzen duzun neurria ja benetakoa da. Zuk egurra daukazu neurtuta, eta hemen egin dezakezu lan tamaina, benetako tamainan. Eta hori adibidez nik gustoko dut. Gero beste bideoan azalduko dut, nik hemen montaketak egiten ditut ere bai, adibidez hau faltsua da, berez deformatu dut argazkia, jarri diot hau gainean, eta hori gogoratu, klik bikoitz egiten dugunean, markoa beltza, eta argazkia berez urdina da, ez? Bueno, hori beste bideo, argazki montaketa, beste bideo baten egin. Tipografia sartuko badugu, ispilu bat bezala geldituko da, orduan komeni da imprimatzea alrebez. Eta hori nola egiten da, zure diseinuari buelta emon, eta hemen daukazu, en tamaño y rotación, hemen daukazu voltear. Ematen diozu buelta, alrebez geldituko da tipografia, baina egurrera pasatzean ondo geldituko da. Hau egiten dut nik, como PDF, esportatzen dut PDF-ra, eta gero PDF-tik impresorara bidaltzen dut imprimatzeko. Koloretako impresorara beti ere, benetako tamainan, bai? Esemon ajustar a página edo, hori impresorak jartzen dute, ajustar a página, ez bestera tamaina aldatzen du, bai? Esan beti benetako tamainan. Diseinu honekin hasiko gara, orduan moztuko dut egurraren tamainera. Gutxi gora bera, nik tamaina kalkulatut neukan, baina moztuko dut gehiago, ez? Bale, ireki dut materiala, ireki baino lehen irabiatu dut apurtxu bat, eta ireki. Orduan, lehenengo gauza egiten dena da, egurra, egiten dugun prozedura nahiko azkar egin behar da, bestela kola bezala lehortzen da, bale? Orduan, lehenengo gauza, gure egurrean, zabaldu, maila babestu, zauden mailan babestu, folio bat izan daiteke, zeren hau ez da oso fuertea. Bale, egingo diogu, hemendik ere bai. Orduan, orain, ahoz bera jarriko dut hau. Orduan, oraingoz, horrela. Moztu dugu urrengo diseinua, eta kasu honetan gauza bat probatuko dugu. Batzuk esaten dute, bi aldeetan eman behar dela kola, beste batzuk ezetz. Orduan, baten eman dugu kola bakarrik egurrean, kasu honetan emango dugu kola marrazkian eta egurrean. Ia. Orduan esan dugun bezala, probatuko dugu
bi moduak, bai? Gainazala ikusten da, hor, gelditzen ari dela apurtxu bat txuriago, ez? Eta orain, hau da apurtxu bat zailena, formaren arabera, baina, bueno, batzutan gelditzen zaigu erdi pegatuta, adibidez, orain, erori zaila da, ez? Orduan, kola daukanez ja, kontuz hemen ez gelditzea, burbuiak, Bale, hurrengo eguna da, 12 ordu pasatu dira, orduan, papera, hemengo papera kenduko dugu urarekin. Orduan behar dugu vaporizadorea edo, espraia, eta gero maiko papera kenduko dugu eta jarriko dugu mantelaz. Babestuko dugu maila oraingoan ura botako dugulako. Maila babestu dugu eta oraingoaz ura botatzera. Egingo duguna da ura botatzen joan, vaporizadorea ona izatea, bale? Ez botatzea txorroak, baizik eta busti behar da, modu uniforme baten, hengo gara bustitzen. Uniforme gelditu behar da ura, eta itxarango dugu papera bustitzea ondo minutu pare bat. Hasiko gara papera kentzen. Orduan, kontuz, altxatzen badugu, behitu hemen, ez da transferitu, zati bat bai, joango gara pizkanaka kentzen, horrela, bolitak ateratzen, bai? Joango gara pizkanaka, bolitak ateratzen. Horrela kentzen joango gara, pazientzia asko horekin. Ikusten bada, kontu zeren igual kentzen ari gara argazkia, joan behar gara suabe. Ikusten badugu ur gehiago behar duela, hartzen dugu gehiago eta botatzen dugu. Oso lehor ikusten badugu, botaldi dugu gehiago, berriro egiteko. Eta oso guztita baldin badago igual irristatzen du eta zein du zuek endu. Bueno, hor joan kalkulatzen zuek. Beti begiratzen, aztertzen, behitu. Hemen fuerte egin diot, hemen fuerte egin diot, eta kentzen hasi da argazkia. Akatsak daude, akats txikitxoak daude, baina bueno, hemendik ere bai, hemen kola apurtxoa gelditzen da oraindik. Lehortzen denean, papera ikusten da berriro. Karo, bustita dagoenean dirudi superondo egin dugula, baina lehortzean hasten da berriro agertzen papertxoa. Orduan, zer egingo dugu? Berriro bota ura apurtxo bat eta berriro igurtzi. Hemen, behitu, birutitak ateratzen dira, ikusten da? Oraindik hor papera zegoela, ez? Kalitatea zainduko dugu, barnizatuko dugu kolarekin. Horrela nahiko. Kola txuria da, eskolan erabiltzen dana, eta barnizatzeko balio du ere bai. Kola eman uniforme, bai? Orduan, zabaldu, azten bazarete horrela egiten zer gertatzen da. Azkenean hemendik kentzen ari naiz. Ez? Eman ondo, gainazaltxo bat, eta utziko dugu hor lehortzen. Lehortu daia, eta barnizarekin, asko sobeto ez? Barniz gabe, barniz edo kola barik, kola edo barnizarekin, asko sobeto gelditzen dela, ezta? Itxura dauka, hobeto hemen, egoera honetan, eman diogu egurrari jela, baina argazkiari ez. Eta kasu honetan, eman diogu jela egurrari eta argazkiari. Eta hobeto gelditu dela dirudi, bai?